aurten hezkuntzaren gaiari heltzea erabaki dugu, badakizu urtero gai baten inguruan antolatzen ditugula solasaldiak, beti ere Euskal Herriaren ehuntzea, osotasuna, elkar ezagutzea eta helburu, eta hezkuntzatik abiatu gara besteak beste hezkuntza araua eztabaidatzen, adosten ari direlako Eusko Jaurlaritzan, gaur bada albistea datela da, uste dute adostu dutela gehienek. Eta, bueno, horren inguruan gogoeta ekarri nahi izan dugu mahai gainera, baina ez Euskal Autonomia Erkidegoko ikuspuntutik, baizik eta Euskal Herriko ikuspuntutik, eta herri gisa hezkuntzaren gaiari heltzen diogun, eta hor, parametro guztiak albezen bat kontuan hartuta, eta ez bakarrik Euskal Herriko gune Euskararen aldetik eskubide gehien duen gunearen agenda politikoaren arabera, ez? Beraz, gaurko solasaldian, pixkat, bai, azpiegitura, arau eta kontuetaz arituko gara, eta bihar gehiago edukietaz, hezkuntzaren edukietaz. Bueno, hemen ditugu hiru gonbidatu, ere ezkerretik hasita Asier Lauzurika, Mondragon Unibertsitateko UESiko irakaslea da. Nora Sarrotx, Nafarroatik heldu zaigu, hau ere hezkuntzan aditua, liburu bat ere atera berri duena hezkuntzaren gaiari buruz. Eta Iban Tikoipe, Seaskako Bernat Etxepare Lizioko zuzendaria. Hiru zatitan egin dugu gaurko solasaldia, bakoitzari zati bakoitzak galdera bat egingo diot, eta gero bukaeran zuen galderen txanda izan den da. Bueno, lehen galdera, eskatu egingo egoerari buruz begira erreko gara, egingo egoerari begira. Euskal Herriaren zatiketa administratiboak nolako trabak sortzen dizkio Euskal Hezkuntzari. Iba, zure zat, gaiera. Nahi duzu, duduta, nio gilean. Akasetzaguna da, Bernat Etxepare ikasten duten ikasleek ze zailtasun dituzten Euskaraz ikasten segitzeko. Zein izan da azken urtetako bilakaera alde horretatik, Euskaraz ikasten segitzeko, bai Lapurdin eta Kasik Unibertsitatea eskaintzatik, baina berezekin egoaldean ikasten segitu alizateko. Mi esker. Arratxaldeon, guztiei, zehaztasun bat behar da emiko, nahiz eta gaur egun Bernat Etxepare Lizioko zuzendaria nahizan lan bidez matematikako erakaslea nahiz, beraz. Zuzendu nahi dut matematikako erakaslea eta pasarte txipi batean zuzendaritza postua betetzen duena gaur egun. Beraz, egan duzu bezala, gure ikasleak zatiketa administratibo baten ondorioz edo beste arrazoi batzuen gatik, gure ikasleek emezortzi urteraino iparraldean Euskaraz ikasteko aukera dute. Aukera dute beti ere ikastetxe privatua gira, hori azpimarratzeko da. Gaur egun Frantzian ezin da legez frantsesa ez den beste hizkuntza batean ikasi. Hasteko ez horren parekotasuna baino gehiago. Beraz, gu ikastetxe pribatua gira, beraz hori da behar da lehen zaitasun bat, nik uste dut lan publiko bat egiten dugula, Euskararen aldeko lan publikoa, baina behartua gira gaur egun ikastetxe pribatua izaiten. Erran duzun bezala, ezaguna, behar badan, aski ezaguna ez dakit, gure ikasleek, mezortzi urtetik goiti, Euskaraz ikasten segitzeko aukera bakar bat dute, Pirineoak trabeskatu, eta ba, Euskadiko eskola zein unibertsitateetan, edo Nafarroako eskola zein unibertsitateetan. Erran duzun bezala, gaur egun Baiona edo Baiona genuen miarritzeko eremuan Paueko Unibertsitateko antena bat da, baina ez da Euskaraz ikasteko eskaintzarik. Beraz, Euskaraz ikasi nahi duenak etorri behar dugunara, egoaldera.
Eta sekulako trabak atxematen dituzte gure ikasleak, hemen ikasten segitu alizaiteko. Traba horiek nik rango nuke hiru arlo ezberdinetan bereziko nituzkela, alde batetik bada egutegi arazo bat. Frantziako hezkuntza sisteman goi mailako ikasketen segitzeko horren hasiak dira gure ikasleak, eskaera ezberdinak egiten, eta gutxi gora bera maiatzaren 15-20etik goiti badituzte Frantziako eskola, unibertsitate ezberdinen erantzunak. Beraz, gure ikasle batek Frantzian Bordalen, Tolosan, Parisen edo Pauen segitu nahi duenak, maiatzaren 20etik goiti finkatua da, bere etorkizunari begira. Hemen aldiz, hori zuek dakizuek baino horrikiago, Euskal Herriko Unibertsitatean adibidez, uste dut, aurten, ustailaren 18 edo 19 izango dela lehen deialdiaren erantzuna. Beraz, bi hilabete, animaleko ezberdintasun bat da guretzat, bi hilabete horietan, gure ikasleak proiektatzen direlako, pixu bat atxeman behar dutelako, izen emaitea egiten dutelako, eta Euskal Herriko Unibertsitatean adibidez, edo beste eskoletan ere, uste dut egutegia berdintxoa da, uztaila hasieran egiten direla izen emaiteak, eta beraz, horrengo nuke egutegi aldetik lehen traba. Bigarren horrengo nuke traba administratiboa, gure ikasleak euskaldunak izan da ere, berdintzat Maulen, Donapaleun, Baionan edo Hendaiakoa izan da, Hendaiako ikasle batek Donostian ikasteko atzerritara da kontsideratua da, eta administratiboki bere izen emaiteak gauzatu alizaiteko, guk basoaren konpalidazio bat eskatu behar da Madriden, UNEDen, behar da hainbat eta hainbat dokumentu erarazi behar zaizkio, bere espediente akademiko guzia, nortasunagiria, eta hori guzia konpultsatu behar da Espainiako kontsulatuan bidali aintzin. Administratiboki ere, hainbat eta traba eta hainbat eginkizun bat dira, gure ikasle eta familiak ere galtzeko da. Eta hirugarrena eta behar bada garrantzitsuena notazioarena. Bi hezkuntza sistema ezberdin dira, bi notazio sistema ezberdin, eta gaur egun Frantziako hezkuntza sistemak 20en gainen notatzen duelarik, hemen 10en gainen notatzen du, eta gero unibertsitateko sarreraren zat, puntu gehigarriak ere lor daitezke, 14eko maksimoa lortzera ino. Entzun duzu ere ahla da, eta atzo Euskadi Irratian egin zidaten elgarrizketa bat, eta holako, ez dakit anomalia bat den, surrealismoa den edo zer, horrein dela bost egun, joan den astezkenean atera dituzte, Frantziako Hezkunde Nazionalak atera ditu, Frantziako 2,350 bat liseo guzien emaitza akademikoak. Noski ikastetxe bat ez da neurtzen bakarrik bere emaitza akademikoetan, baina L'Etudiant aldizkariak, Frantziako orientazio eta formakuntzetan bere zitua den aldizkariak, sailkatu gaitu 2,350 ikastetxe guzien artean lehen liseoa. Beraz gaur egun, Frantziar estatuko ikasle hoberenek ezin dute Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi. Beraz, hori da absurdoaren absurdoa, Hendaiako ikasle batek Donostian ezin du ikasi eta Bordalera bidaltzen dugu ikasketak egitera, eta maleruski ikasketaz gain, lagun ingurua, noizean behin lantxo batzu edo bat, eta zango bat sartzen dute Bordalen, Tolosan, Parisen, eta Euskal Herritik jakintza eskapatzen zaigu. Iparraldeko ikasle hoberenak behartuak dira ikasketak segitzeko iparraldetik joatea, eta trabak dituzte hegoaldean unibertsitatean zein beste eskola batzuetan, lanbide ziklotako, goi mailako zikloetan sartzeko. Beraz, azken urteetan hobekuntzak izan dira, guk Euskal Herriko Unibertsitatearekin eta beste eskola batzuekin harreman biziki onak ditugu, baina beti badugu parean legea edo hasteko bedesketa administratibo batek kalteak ekartzen dizkigu. Datu batzu emateko, gaur egun gutxi gora bera lizeoan 120 bat ikaslek
basoa pasatzen dute, beraz goi mailara pasako dira helduten txartzean. Azken urteetan garapen handi bat bizi izan dugu, eta orain dela 7-8 urteko datuak konparatzeko, orain dela 7-8 urte 60 bat ikasle egin dituen, goi mailara joaten zirenak, eta horietatik 104-5 segitzen zuten euskaraz ikasten. Jaz, 110 bat ikasle egin dituen, beraz, basoa lortu dutenak, eta horietatik 117 segitu dute euskaraz. Beraz, aldaketak izan dira, bai administratiboki, bai hobekuntzak egango duke, egutegi mailan eta notazio mailan ez da horren besteko aldaketarik, beraz, trabak hor ditugu beti, nahiz eta bon, Euskal Herriko Unibertsitateak adibidez, gure ikasleen euskarako azterketako nota kontutan hartzen duen, UNEDek adibidez kontutan hartzen ez duelarik ikasgai gehigarri gisa. Dola bi urte, badakizu hemen, gehien galdatuak diren graduetan, gehien bat dira zientzien inguruko graduak, medikuntza eta olakoak, horrein dela, hiru urte sartu zen lehen aldiz gure ikasle bat, lehioan, medikuntzako ikasketetan, eta jaz izan da bigarrena. Bigarrena, pozgarria da bai, baina beti, ikasle batek fisioterapiako gradua egin nahi zuen, ikasle briante bat gure ikastetxean, basoa aipamen batekin lortu duena, eta 0,15 engatik ez da sartu fisioterapia. Behartua izan da Pauera joatea, medikuntzako ikasketak egitera, eta hilabete baten buruan utzi egin du, ez baitzaio hezkuntza eredu hori gustatu. Beraz, hoga, jazko emaitza kontutan harturik, ba, gure ikasle on bat, edo serios bat, langile bat, Frantziar estatuan oberenetan kontsideratu batenak, ezin izan du sartu fisioterapiako gradu batean. Argi esplikatzeagatik bilakaera eta egoera, bereko gehinean, nora orain zuretzat gai dutera. Zein dira hezkuntza arautiek herri gisa antolatzeko eta indartzeko jartzen dizkiguten beste oztopoak? Ados, Etxaleon, nik Iban bezala erranen dut Amaiurko eskolako txikien gelako maistro naizela, eta gero parte hezkuntza bertze saltsa batzutan. Nahiren. Hasi nahiko nuke, beraz, ulertu dadi, ni banen nola esplikatu duen, iparraldeko egoera zein duen. Nafarroan ez da hezkuntza solas egiten al, hizkuntza solas egin gabe aldi berean. Beraz, Nafarroan hezkuntzaren garapen osoa galgatzen du hizkuntza lege batek, eta euskara dena. Segurazki, zautuko duzu, badakizu euskararen lege bat da dagoela Nafarroan, leheno baskoentziaren azen horren euskararen aritzen denak. Eta munduan toki gutitan bezala, hizkuntzaren inguruko lege bat da, baina ez hizkuntza hura laguntzeko baizik eta akaso hizkuntza horren kalte edo traba edo horri traba paratzeko, ez? Eta adez berozti badakizuen Nafarroa nola iruzatietan banatua den, iparraldea seguran moduko herria dira, euskaldunak, haunitz eta haunitz zuen manbarnean direnak, eta hori euskara ikastute ikasle guziek, segurako ikasle guziek ikasiko duten modu berean, eta biziko dira, ba, segurako horre bezala euskaraz. Erdialde horretan, denetari bada, batzuk euskara bertzera erdaraz aukeratzen dute gazteleraz ikastea eta posiblera, eta hegoaldean hori ez da posible. Eta ez denez posible, Nafarroko hegoaldean gertatzen dena da gaurkoz 22. urtean, 2022. urtean gertatzen ari da oraindik ere eskola zenbait isteko arriskuan direla, ez ume nahikorik ez dagoelako, ez badakizu Nafarroa nahiko landa eremuko, bueno, eta herri tipi bila bat dauzkan herrialdea dela. Eta horko eskoletako haunitz arriskuan dire, bizirauteko arriskuan eta izten ari dira eskola tipi haunitz ez ume nahikorik ez dagoelako zerri horietan, baizik eta ez diete lakoz beden gurasoek aukeratu duten hizkuntza horretan beraz euskaraz ikasten duzten. Eta beren herrietan euskaraz egiten ahal ez dutenez,
ume horiek eramate dituzte inguruko ba edo bertze herrietako ba ikastoletara, o eskoletara, o aukera baden tokietara, beraz honek erran nahi du aspaldiko kontu bada, baina Nafarroan urtean ez dakit hilar dira zenbat buelta egiten diren kilometrotan zenbatuta, hain zuzen ere beren eskubide hori bermatuta ez dagoelako zerrian bertan eta beraz aurrak garraiatu behar izaten direlakoz iparraldean gertatzen den bezala ba, euskara ikasian izan dezatu. Eta hori da gaurko Nafarroan egoera. Eta hori ez da hizkuntza lege bat, hori da hizkuntzaren lege bat. Hizkuntzaren lege bat arautzen duena nola izan behar duen ere hizkuntza. Eta hori da lehenbiziko gauza beraz ezin da hizkuntza solas egin Nafarroan hizkuntza lege horri buruz solas egin gabe. Eta gaur ipatu du Ibanek, nahiko optimistoki, unibertsitatera hegoaldera pasa behar dela euskaraz ikasi nahi baldin bada, Nafarroaren kasuan, unibertsitatean euskaraz egiten alden bakarra magisteritza da, orain erizaintza, lehenbiziko mailetakoa euskaraz ari dira, eta ingenieritza agrikola eta agronomoetako erditxua ero. Eta hori da, euskaraz egiten alden guztian, bertzerik ez da egiten alden, ez bada lanbide ziketan eta hori ere aski modulo guti bat dira. Hori, Nafarroaren egoera. Beraz, hezkuntza araudiak izate hutsa, erranen nuke, nazio aske bat ez garen egin, lehenbiziko galga horrexe bera da, ez? Hezkuntza legeak izate hutsa. Hain zuzen ere, ba, egoaldearen kasuan, marko autonomiko horrez baitako legea direlakoz, eta, bueno, lehan bedak, oski, bies pasatzen azalduko duenez, Paristik zuzenean datozenakoz hezkuntza arautzen duten lege guzti hori. Eta marko autonomikoa, baina kasu Madrilen emandako lege organiko baten baitara egiten diren hezkuntza legeak beti ere. Beraz ezin duzu Madril saltatu edo erranez nik egin gindu bertze gure gisako lege bat. Beraz, hori deszentralizatzen ez den biztartean hezkuntza arauak izate gutxo horrek galga bada ez herri egisara begiratuta. Eta beraz, oztopoak, lehenbizikoak, hizkuntza araudi guzti hauen oztopoak, hizkuntzari eta kultur transmisioari dagozkionak biztan dena, baina nahi zuzen ere horregatik eta horretarako ere sortu zirelakoz gaurkoz ezagutzen ditugun hizkuntza sistema hauek frantses iraultzaz geroztik, bai batetik gizakion eskubide zelakoz irakurtzen eta idazten jakitean horberak bere buga defendatu alizateko eta hurre eta bertze, biztan dena, baina aldi berean eta horrela aitortuta dago garai horretan ere bai, gure aurren bihotz xamurretan eta buru xamurroietan aberriarekiko maitasuna ezartzeko edo hori lantzeko, ez, aberriarekiko biztan dena Frantzia edo Espainia izaten da jorenak ez inolaz ere Euskal Herri. Eta bueno, hori ikustu eta ipatu beharra dagoela, sistema hau beraz nik horregatik salatzen dut hau iztan koloniala direla, eta kolonialak ez badirudi kolonietaz ari garenean, ez bertzen mende batzuetako kontuetaz ari garela, baina ikusi bertzerik ez dago gaur-gaurkoz, molak, legeak, ekarri dituen ondorio guzti horiek, non paratu duten berriz kinkan iparraldean euskal hezkuntza dena, eta egoaldera baldin bagatoz, eta egoaldera edo Espainia estatura ikusi dugu zire bazpende maten ari diren Kataluniako hezkuntza liburuz, eta hango euskal, oi, katalen erazko murdiltze edo horri buruz, eta bat, beraz beti gaude mehatxu horrenpean. Mehatxu horrenpean, beraz beti Parisek eta Madrilek gogorarazten digute, zuek gure menpeko zarete, eta zuen hezkuntza izanen da azken baitan guk nahi duguna. Horrek zer erran nahi dugu gutxi behar diogula egitera eta, bueno, mene maten dugu ez dago duz egiterik ez biztaren, hau segitu bat dugu soka horretatik tilaka bertzaldera, beti ez dugu bertzerik ez. Baina horregatik beti erraten dut, bako doniela direla eta horko zoren dik ez dutela gain ditu ezakit beldur hori edo nahikeri kolonial hori ez, Euskal Herriarekiko bezala, Kataluniarekiko, Korsikarekiko, Bretainiarekiko dugatzen. Eta alata guztiz ere, eta hau dena hori gehitzeko, badira bi kualitate gutiagotan azpimarratzen direnak edo aipatzen direnak, eta borrokatzeko beharra badagoela nik uste dut ere ildoietan ere bai. Naturalizatu dugulakoz edo normaltasun demokratiko baten baitan kokatu ditugulakoz
sistema honek ez bakarrik gure hizkuntza, gure herria, gure kulturarekiko dituen nahikeri horiek, baizik eta horretaz gaindi, argatz horretaz gaindi, nik salatzen dutena da sistema hau patriarkalak androzentrikoa direla, eta horretaz gaindi neoliberalismoaren eta kapitalismo honen interesen zerbitzura dauden sistema direla. Beraz, badagokigu, bueno, historikoki eta gaur hau antolatu duzuen eta aste hau antolatzen duzuen mundu berera segitzea, ez, herri ekimenez eta auzolanean eta planteamendu komunitaristetatik eta Euskal Herriaren mapa osoa kontuan hartzen duten planteamendu horretatik abiatuta sokarik irakas egitzea. Eta erraten dut patriarkalak, bueno, patriarkalak direla eta androzentrikoa dela nik uste dut garbi dagoela estatu bi horiek hola zenbait dira, beren sorrera sorreratik. Eta beraz, beraien interesen baitan ere egonda hori bizi irautea eta horrela segitu dezan bermatzea, dadin bermatzea. Eta bertzeti kapitalismoaren erak eta nik uste dut onarraldi honetan nahiko nabarmen bati bat pandemiaz geroztik nahiko nabarmen editu dela hau guzia ba, kapitalismo digital horren baitan gertatzen ari den guzi horrekin, ez? Inposatzen ari zegoelako, ez bakarrik hizkuntza bat, eta mapa bat, eta kurrikulum bat, eta gurea ez dena, guk herri bezala erabakiz duguna, baizik eta baita ere, eta hori, hegoaldearen kasuan, gobernu autonomikoek egiten ari dute, baina Nafarroan bai EAEren kasuan, Microsoft, Google eta gizakoak. Hori denak suposatzen dituen guztiarekin, nori izatzen ari dizkegun gure datu guztiak, zer harreman dugun, zer harreman ezartzen duten euskararekiko ez pantailen bitarte zer harreman gertatzen ari dena, zer ez diogun oparitzen ari. Eta hori sartu da, eskoletan sukalderaino eta gutiago ez baian jartzen da gaur egun, eta nik uste dut herri gizara ere pentsatu beharreko kontua dela. Hain zuzen egin agunitzetan erraten dut ere bai buru jabetzaz pentsatzen dugunean buru jabetza txikipila batean pentsatu genezakela. Eta ezakik buru jabetza digitala beti presente izan bat dugu horrek elikatzen duela edo laguntzen duela edo biltzatzen duela ere bai hizkuntzari buruzko buru jabetza guzi hori eta horrek aldi berean elikatzen duela elikadurarekin zer ikusia daukan buru jabetza guzi hori eta horrek aldi berean ekofeminismoarekin zer ikusia daukana eta bueltan gauza bera. Ekofeminismoak elikatu dezakela edo indartu dezakela elikadura buru jabetzari buruzko planteamendu eta pentsamendu eta osnarketa guzi hori eta horrek aldi berean hizkuntza dena eta horrek aldi berean bertze ez, badibidez teknologia aske batena edo komunitario edo publiko baten planteamendua. Eta hor utzeko momentu zaio. Eskerrik asko. Abia puntu asko eta gogoeta sakonagotarako bidea ireki diguzu. Hasier, jarraitzen egun hauetan erabiletan inbeste aipatzen den gai bati begira, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sistemari begira. Euskarari dagokionez, Euskal Herriko aitzindatuena da, hala jan genezake, baina ohartzen gara D ereduak ez dituela helburuak bete. Eta ikasle anitzek bukatzen dutela irakaskuntza fasea euskara maila ahularekin. Zerkera egiten du? Vale. Bueno, ez da genik asmatuko duan ia zerkera egiten duen hori, porque hori asmatuko bagin, bale, izan baduk errazetare, ez legeberen bat egina horre gueltan bateko eta ikusten, ez da ziurtasun dugun zerkera egiten duen, baina bai igual, ze hausnartzeko ematen dimentu klabea dinena. Nireza hori nengoa da, norak esan duen aditik, zergatik eta zertarakoetan nola edatu ziren hezkuntza sistema nazionalak duela berren urte hizkuntzaren afera dela zentrala edo hizkuntza sistema eta. Bai, eta zentrala da baina garai, esan zela polimentu klabea eta guztoren dik ere badela, bueno, bai Frantzia zen Espainiarre naziotasuna zabaltzeko, ez? Eta hiritar onaren identitate hori transmititzeko eta sortzeko hezkuntzaren bidez, hori gora zen duela berren urte, eta nik uste azkeneko, ez? Oendela bi aste parlamentuan eko lege biltzarrean egon zen eskabaila eta atzera aurrera guzti horiek hezkuntza itunarekin ere horren isla direla, ez?
hizkuntzaren gaineko eztabaida izan zelako, bai PSOE, kasu horretan ez, hizkuntzetuera batzeko edo ez batzeko edutuk da. Orduan ikusten, bai dara indik ere ez, hizkuntza izan bat kolonial honetan, zentrala den elementu bat, eta zentrala da, ez delako bakarrik kontua, ze hizkuntza erabiliko den ikaskuntza jarduera usatzeko, baizik eta hizkuntza erabilera horrek zer dakarren beharekin, eta ikutzen du kurrikuluma, ikutzen du eskola antolaketa, ikutzen du hizkuntza eserreak, ikutzen ditu aldagai pedagogikoa, nola betez, ikutzen ditu hizkuntzaren baitan artikulatzen dira elementu guztia. Earen kasuan, esaten askotan ez aintzineratu denak edo horreatu denak baudela, zaiteke baiet, bintzatez, euskarazko irakaskuntza askoz behartua dagoela, eta bada, bueno, administrazioa bere partea egin izan duelako, edo uste dela gehien bat, azken erko marka dagoetan, bai ikastoren mugimendutik, bai eskola publikoa euskalduntzeko alendetatik, irakasen euskalduntzatik, guraso elkartzatik egin den lan eskerra guztiari esker, ez? Euskal eskuntza gintza horrek egin duen lan administrazioak lagundu du, baina gonde harri gulkara ondi bat hortan, eta nik uste, bueno, ba, bai lortu ditugula garaipen txiki handi asko eta ez, ez dago bakarri begiratzen dago duela berro bigurte, ze egoera zegoen Euskara Dinak askuntza, eta nola dago ego hor egun. Ara ere, esan gonuken, baituela garaipen horrek argi ilun desente, argia da, lortu dugulako ez, hori eskuntzatik universidade daño Euskarak erapen maila majo bat eukitzea, nik alarma horria jarriko dut horrein dike lanbidez diketan, eta universidadearen esparru askotan, graduak egia esan badirela orokorrean badagoela aukera euskera zer ikasteko, baina beste esparru batzutan oraindik ere euskara muga handia ditu onomeia teknikoan, zientifikoan, aurrera pausoak emateko. Bueno, aurrera pauso asko eman ditugu, baina ikuste ja 2000 hamarkadaren hasieratik garatu bat zegoen eredu horrek abortze santzuak erakusten zituela. Abortze santzuak hori abortuta zegoela evidentzia bat zela, ez da ja gogoratzen du 2004 urtean eskolak euskaldundu behar dinamika sortu zenean, ja salatzen zela Euskal Herrian ikasleen bideren ateratzen zirela euskaldundu gabe, eta EAE kasuan ere, induzo, dere duan matrikulatu zuen ikasleen kasuan, eren bat ateratzen zela hizkuntza kompetentzia eskasarekin, edo ez euskaldun oso batek izan barreko kompetentzia linguistikoarekin. Orduan hor nola behia, ikusten zen, ereduak ez duela funtzionatzen. Berez, bere garaian, markadan jarri zuten ere buru bezala, ez A eta B ereduan berkoatzen ziren ikasleak poliki-poliki euskalduntzea joango zirela eta bigarren hezkuntza edukatuko zutela bi ereduaren mailarekin, baina garbi zegoen horrek ez zuela lortzen, ez? Batetik irtera profilean ez zelako zehazten ze hizkuntza kompetentzia lortu bat zuten ikasleek, eta bezetik ez zuelako nireko plan gintzarik hortarako. 2008an ere, kontseilo ateratzen beste proposamen bat ez, ikasle euskaldun eleaniztunak sortzeko proposamen bat, hau argi zegoelako euskalgintzan ere, genukan ereduek, euskal ereduek, ez dutela lortzen ez, ikasen euskalgintza. Esa eredua, ez da ereduak, ez da eredua. Eta gainera, guzti, egiratzen baldin baditugu matrikulazio datuak, estankamendu momentu baten bagaudena, ez? Azken urteetan, ereduak goraka bat bizi izan du, baina ez dutzen baitugu 2006-tik 2008-erako datuak oso estankatu daude, ez dago igoera nabarmenik. Gainera, Gipuzkoak eta euskaratu handienak bere duan, baina bai Araban eta bai Bizkaian, zenbait testu buruta zonalde, bueno, ereduaren presentzia oso handia da. Gainera, hezkuntza erapetan aurrera goazen indian, ereduak atzerakada bat izaten du. Eta hori bereziki kezkagarria da, bai DBH-en eta bereziki batxilergoan eta lanbidezietan ematen dena. Alegia, demostratuta dago, B ereduan bereziki, baina baita ere D ereduan derrigorrezko hezkuntza burutzen dutenen bat ikasle, ba, jarraitzen dutela, ondoren, baina auto burutaio baten askotan, ez da batxilergoa, A eredua. Horrek zera irazten du, ba, ez dutela, batetik atxikimendurik hizkuntzaiko, eta ez dutela gainera, kompetentzia linguistiko nahikoa, goi mailako ikasketak euskara segitzeko. Berdin unibertsitatean, bai. Horan ikusten dugu, eredu ez dutela funtzionatzen, eta ustez euskalduntzen duen eredu hori, bueno, mugara euskara ere edatzen jarraitzeko, ez? Eta gainera, bueno, ikusten beste jentzia badela, batetik ezagutzak ez duela bermatzen erabilera, bai hori ikerketa guztiek ala adierazi duten,
Eta, gainera, ezagutza horrek ere, ez duela ematen kalidadezko ezagutza bat, ez euskararen maila ere, ez dela nahikoa berduan ikasita. Zegoen daiteke horren atzean, bueno, guzti daudela elementu pilo bat hausnartzeko. Eta, eta gaituta enbalgako, ez den bateko horreztaren, baina baita bai, gogoetatzeko horren inguruan, izan daitezkelako elementu klabeak ez, balizko lerde berri batean, kontuan hartzeko. Nik uste badagoela, argi dagoena ere duen A, B, B eredu horiekin amaitu barra dagoela. Eta gainera horretarako ez dugula bakarrik hitz egin behar herri gisa dagozkigun eskubideetan. Bai, baizik eta jokatu erko gure eskubidean aferare edo zein herritarri dagozkion eskubidea demokratikoen betal. Eta edo zein herritarri dauka eskubidea euskaldun duela izateko, horrek ematen dizkiolako beste posizio batzuk eta beste gora batzuk eta zabaltzen izkilago bestate bat zuburek izartean, eta bestetik, edozein jarritarrek balin badauka eskubidea euskaraz bizitzeko, eukibarko ditu, arekin euskaraz egingo duten, edo arekin euskaraz egin alko duten, bestelako herritarrak. Baina, duan, baina nik uste, erri gisa dagozkigun eskubidea aratago ere, edozein pertsona jagokion eskubidea, bai. Horrek eskatzen du, eduen politikarekin ametra balin badagoaz, ez zabaltzea eredua dagoen bestela edo duela 30-piko urte 40 urte diseinatu zen bestela, baizik eta benetazko eta erreala den, ez nolabait, murgiltze eredu egokitu bat zabaltzea testu inguruz ez linguistiko ezberdinetara egokituko dena. Baina ikusten ikusten munduetan ez dugula benetan murgiltze eredu bat. Dago euskara irakaskuntza hizkuntza dituen ereduak, baina ez dugu planteatzen zei hizkuntza proiektu eta zei hizkuntza estrategia eta zei estrategia pedagogiko erabili behar dugun testu inguru bakoitzari egokituta, benetan bertako ikasleek kompetentzia linguistiko egokia banatu dezaten eta kompetentzia linguistikotik haratago ere euskaldun dut daitezen. Eta zentzuetan ikusteren ikastetxeko hainbat hizkuntza proiektu behintzat ez direla erabilgarriak izan. Bai, ez direlako benetan egokitu euren testu inguru errealetara. Beste elementu bat ez daiteke irakasleen formazioa. Bai, euskara badakigu, ez da gizien batean dagoa kompetentzia linguistikoarekin, baina guztua dagoela gabeztu bat ere, formazio soziolinguistikoarena, bai, hizkuntza gaitasuna bera, bai, kalitate honekoa, eta baitaren formazio linguistikoa kultura hartzekotasunean, geroz eta herrialde handitzagoa da Euskal Herriaren, eta baritugu estrategiak ere, hau, kanpotik edo, orain arte kanpotik edo etorri dira estatuetatik, orain beste leku batzuetatik, hau, bueno, nola eragin ez, testu inguruetan ere, erreferen izateko zer hortan. Eta nik uste dagoela beste elementua dela, eta nik berezik eskatzen dagoela da, irakasleen hizkuntza portaera. Berez irakasleak izan behar du nola eta referente linguistiko ikastetxeetan, arnaz guneak eta euskaraz biziko diren komunidadeak sortu behar ditu, baina ez ditugu gaitzen irakasleak, benetan ez, bertan eragile izateko. Agiran bai kompetentzia linguistikoa, baina ez, hizkuntza portaerari dagokion denez, askotan, bueno, salatu izan da, enbat irakasle gailetan ere, erderaz entzuten dela euskaraz baino gehiago, ez? Eta gero badaude beste elementu batzu nik uste hizkuntzatik haratago jokatzen direnak, ez? Eta da, kurrikuluma badak bihar aztertuko dela, baina nik uste ertxiki lotu dagoela, ez? Posible da hizkuntzaren transmisioa, berezo kulturaren transmisio gabe, edo, nolabait, ez? Batera doazen bi elementu dira, ez? Zer nolako kultura referentean eskaintzen dizkiogu, gure ikaslei, benetan, hizkuntza garatzeko zentzuetan. Eta nik uste dagoela beste elementu bat ere, igual, ospintzen gaituena eztabaida hauetan eta da identitatea eta nortasuna dela. Bai, hizkuntza ez da bakarrik komunikatzeko tresna bat, beste zerbait ere bada, eta demostratu dena da ere, nolabait, atxikimendu hori ematen denean, hizkuntzaren erabilera eta portaeran eragiteko gaitasuna daukagula, eta ez dugunan eragiten, ez, hizkuntza edoturiko nortasunean, ez dugula gaitasunik eragiteko bero horren erabilera, hizkuntza portaeran, ez, orduan, nik uste dagoela hori elementu hori, eta hori mentzat ez, ukatu egiten da, eskuntzan ez, eta nolabait bakarrik lantzen dugu, edo bakarrik dute lantzea hizkuntza elementu instrumentala eta identitarioa, nik uste hori ezinbestekoa dela momentu honetan. Esker, Sier, interventzen momentua gure. Bueno, segituko dugu gai gara minbera gaiztutu batekin, azken urteetan eztabaida bizia dago, bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, Euskal Eskola Publikoaren eta ikastolen ereduaren aldekoen artean, eta, bueno, materi batzuek ez dutela errexona jatzen, diru publikoarekin
ikastolak horrentzia, sare publikoak euskarazko irakaskuntza eskaintzen baldin badu. Nora, zer gaire gertatzen? Ekinen balenu, zer gaire gertatzen. Nik botako ditu hipotesi batzuk. Eta ziko naiz beti galdera egiten diatenean, azte naiz tobi batetik eta da erratetik, ni ikastolako umean naizela, gero institutua publiko batean ikasi nuela, gero unibertsitate publiko batean, gero unibertsitate publikoetan publikoena Espainian unez dela, gero Mondragon unibertsitatean beraz unibertsitate kooperatibo batean ere ikasi nuen, eta etxen baditugu bi hau, batek herriko eskola txikian ikasten du, eta bertzeak bere hiru bide osoa zehazkan egin du. Beraz, Ibanen lizioan akitu zuen, bai gorriko hortzaitzeko ama eskolan hasita. Beraz, hau erraten dut, azteko eta behin, ba, entzulegoan artean badagolako zioera tribal hori, edo korporatibo hori jendeaen kasilatzeko, ez da bai daumen bueltan, ere lubakian edo bertzean ere lubakian. Beraz, zeintzinetik doa, ez nozuela izeko patuko lubaki horietako bakar batean ere. Eta kasu guan, Nafarrotik, eta kasu iparraldetik, erresiago delakoz edo erresiago delakoz perspektiba hartzea ez da bai da horrekiko. Aipatu ditu hasierrek datu batzuk, ereduaren datuak, atzokoak dira, ze matrikulazio kanpaina berriki izan da Nafarroan. Eta beraz, Nafarroa monoak izue badera soziologia teoria bat, hiru gasnatxotan banatzen duena Nafarroa, erraten duena Nafarroaren eren bat, nola baitere, UPN eren edo eskuin nagarren horren bultako Nafarroa bat dela, badagoela soziologikoki bertze eren bat, kokatuko litzatekena, PSN, Podemos eta sozialista, bueno, nola bait, ezker estatalista horren baitan, eta badagoela bertze eren bat, guti-guti-biti, abertzaletasunaren espektroan hasi ba EAJ, EH Bildu eta bueno, espektro guzti horretan kokatuko litzatekeena. Beraz, normalki, derituaren datuek bat egin dute nahikotxo soziologiarekin, dereduarenak, aereduarenak eta badu ere geheredua, beraz, bat ere euskararik ez daukan eredua. Normalki, bueno, bat egin dute gutxi gora bera soziologia horrekin, eta ondar urtetan, deredua behira dator. Beraz, aurten ez da lortu eren bat izatea euskarazko eredutara matrikulatu diren ikasleak, tartean dauden trabagoziak eta galgagoziak tarteko. Eta gata guziz ere kanpaina, euskararen aldeko, ereduen aldeko kanpaina edo, matrikulazio garaian, egin dute publikako elkarteek eta ikastolek bat hartuta. Bigarren ikasturtea da, horrela egiten dela kanpaina hori. Ikastolen ni, eraz Nafarroko ikastolen elkarteak, eta sortzen dela publikako guraso hon elkarteak, eta irakasle hon elkarteak, elkarrekin egin dute kanpaina hori euskararen aldeko. Hortik hasita, eta nik uste dut irakas gai bat badagoela hortik ere atratzea, elkarrekin egin dutelakoz, ba, interes merkantilista horien gainetik badagoelako herri interes bat eta Nafarroan aski nabarmena dena eta euskararen alde egitea, ez? Gauza guztien gainetik. Hori erranta, eta hemen egin zerretatzen ari den, Nafarroan eta iparraldean ere, bueno, sumatze eta ez da bai dago, baina bertzen neurri batean nik uste. Batetik, nik garbi daukat, ezker estatalisten igual zait, Frantzia esan garen, edo Frantzian estatuaz, edo Espainian estatuaz, diskurso asumitzen ari garen, edo asimilatzen ari gaituen, diskurso garra dagoela horrez, EH-ko mapa, Euskal Herriko mapa kontuan hartzen ez duena. Beraz, erraten egiten dugu defensa bat, publikoarena, bai, ongi kuadratu dezakena, Guadalajaran edo Madrilen bizi baldin banaiz, biztan dena, bai, enaizelako eskuntza elitista baten aldekoa, eta gainera espainola naizelakoz, eta badudelakoz estatu soberano bat, nire eskuntzaren gain agindu dezakena. Bai? Baina ez da hori gure herriaren kasua, ez? Arautzen ez dugun bitartean publiko hori, lehen horran dudan bezala,
bertze, Parisen eta Madrilen agindutako publiko bada, beraz, hor, ez, nik uste dut hor, ez dakit, galekur handia sortzen dela, lebakarrik soberaniaren, edo gure burriabetzaren begirekoan, ez? Eta hortik, eta, bueno, ez dakit, barkatuko duzu egona erabiltzen duzuen, baina, ez dakit zu zein ingarri zegoen batzuen, Nafarrotik ikusita, Euskal Eskola Publikoa deitzen zaionean, EAEko sare publikoko hezkuntzari. Bai? Euskal Eskola Publikoa horrendik ezago, ari gara bidean, EAEko sare publikotik, EAEko ikastoletatik, Iparraldeko zehaskatik, Nafarroko eskola txikietatik eta aldeduetatik ari gara, baina ez gara egin gara jelatu lehenak. Eta noizbait izanen abisten da. Eta ni horren aldekoa nahi zuitzuki Euskal Eskola Publiko buruia beraten aldekoa, baina ez dago, gaur horrendik ez dago. Beraz, ez dagoen bitartean, herri hau, sistema propio bateruntz eramango gaituzten ekimen, ekintza, eguneroko eskolako lan eta borroka guztia beharrezkoak ditut. Egun ikastetxe batean edo egun bertzean. Alegia, nik pareko ikastetxean, bertze sarekoa bada ere, aliatuak ditut, edo beharko nituzke eduki, elmugan ez gaude lakoz. Eta badirudi batzutan konformatu gari lakoz, ba, autonomien, egoaldearen kasuan, autonomien estatuak eskaini digun pixer edo papur edo hauekin, ez? Baina nik behar ditut aliatuak hezkuntza sistema hau burujabetzara eramateko. Eta baditut, gainera badakit baditu dela, zen ere kuadrilatik hasita. Batzuk ikastolan daude, bertzeak eskola txikian, bertzeak herriko eskola publikoan. Eta denek aspirazio eta helburu bera dugu, gure umeak euskaldun aztea, euskal kultura maitatzea, gure herria maitatzea, eta gainera herri hau bertze, burujabetzan bertze maila batetara eramatea, ez? Errepublikara albara ere bai. Baina, eta alata guziz ere uste dut, honen eztabaida guzti honetan, badaudela gako batzuk gaiztotu dutenak izugarri eztabaida, eta ez direla xaguak izan, inozoak izan, edo deskuiduan gertatu direnak izan, ez? Eta dela gogeita, mailuko hezkuntza legea, EAEko hezkuntza legea zelozki, nik bai beran egoke, beldurri gabe, axela gabekeriz edo utzikeriz jokatu dela zenbait bairen bueltan. Eta laro gaita mailutik 2008-2008 herri hau izugarri aldatu da. Eta aldatu diren gauzen artean, bada, ba, ezakit, etorkinak ez, garapenkeriaren garaiko etorkinak baizik, eta gero da torrez ez digun etorkinei egin diegun arrela. Eta ez, bueno, horre guziak ekarri du, eta nola azaldu diegun zer den Euskal Herria, zen garrantzitsua den gure hizkuntza, zer gabilera dagoen kalean, zer presentzia daukan, ez? Zer batera eniko guri guretako garrantzitsua den, ez? Finlandia jartzen da honitzetan ere dutako, Finlandian eskola guztia konsiderak zendira publikoa, baldin eta, bertako hizkuntza bezten duten. Eta hori da baldintza, hango gobernuak eskola bien diru publikoz laguntzeko. Zer elitzen da hortik kanpo, ba, soli erazari diren eskola batzuk. Eskola horietan biztan dena Suediako gobernuak ematen du dirua, baina hori aparte. Hori izan ziteken hemen, ez? Zabatzean, kokatzea, hizkuntza eta ratea ez hemen, supermatu behar duzu nagoza gozien entzinetik da, Euskaldun aterako direnen ikasleak. Eta hori ez dugu, erdegunean jarri, akonplejatuta egin diren lakoz politika bilbal zaitea, Nafarroan kontra, baina EAEn ere ez dakit, konplejatua diren ozer diren. Eta horrek ekarri du, ba, getizazioak izugarrizkoak eta ea ezaren ez hitz egiten, eta otxarkoagan aurten hasi dira bertako gainera egito komunitatea handi bat daukan duzu bada, otxarkoagan aurten hasi dira de ereduan ikasten aurroiek, ama egito feminista horien borrokari esker. Eta bitartean ez dago, otxarkoagan adeniz. Ez Lodosan. Beraz hor egon da, Axela gabekeri bat, edo apropos egindako, igual nahikeri batekin egindako politika bat, ekarri duena sekulako getizazioa. Eta nik uste ez direla, getizazio horiek ongi ulertzeko hizkuntzarekin burutzatu behar dela horretatu den guztia,
eta ohartuko gara, ez? Ze puntu arte Nafarroan Iruñako ikastetxe gatizatu dela, biztan da ez zuen dela euskararen presentziarik, eta eskatu zaionean gobernuari, jarrizazu euskara ikastetxe honetan, eta itxur aldatuko du, eta ez dute nahi, horren batzutan ez dute bat ez dute dela propos egindako zerbait ez. Eta hori da, bukatzearen gero dinamika kalko batzuk egin ditugu ez, merkantilizatu dugu hezkuntzari buruzko gure ulerkera, eta ari gara Coca-Cola eta Pepsi-Cola edo gara batean Corte Inglés eta gara ziren bertzio hori, galeria espezial edo ez dakit hori ziren, ariko bagina bezala kontuman gabe hezkuntza zari garela zerbitzu publiko bat eta eskubide bat den hezkuntza zari garela. Hau, arrazun ikusten da, seguran zenbat eskola daude. Bat, beraz, igual ez dago olako tentsioa eta olako ez da gaira, niri berdina gartatzen zait. Nire nator amaiurtik, amaiurren eskola bat dago, eskola txiki bat gainera. Hor ez dago ez da gaira hau, hor bada herri bat euskara maite duena, eta nahi duena bere aurrak euskaraz hasi daitezen, albada euskal herriko azkeneko txokoan ere bai. Horregatik erraten dut merkantilizatziaren da batzutan, kompetentzia gizara begiratzen dugu parekoa, hor aliatua bilatu behar ditu danean, eta horren ari direnean natalidadea badoala bera, eta gero ez dago negutiago sortzen direla, eta hor eta bertze. Jontxo, baina, akaso berri honetan maizuak eta maestrak sobran gaude? Ez. Ez, beharko duen dara ratioa jeitsi, eta elkarrekin borrokatu, ratio duenago batzuen alde, eta kalitatea egiz bermatzen duten ratio batzuen alde, eta borrokatu dezak, eta ondoko ikastetxearekin, egon zaitzen salekoa den, eta egin sekulako indarra erdi bezala, gelatan ogeita gortzun beharrean egon daitzin, amabi, elamabot. Bai? Eta horren ikusiko dugu, ez dela kompetentzia parekoa, aliatu bat izan daiteke. Eta hori, eta gero bukatzeko, bueno, nik askotan aipatu dut, niretako publikotasunaren eztabaida egiten denean, eta niretako publiko, egiazki burujabe bat izan arte, ba publiko hau beti izango da, ez dakit, ala moduzko publiko bat, eta gainera ez bakarri burujabea izan arte, niretako ere feminista izan arte, eta justizia soziala kontuan izan arte, publiko hori gertatzen ez den bitartea, ba, ez naiz baten edo bestearen banderakin aurpegia ezagin non austera aterako. Uste dudalakoz, orain dikerea honiz dugula elkarrekin borrokatzeko, zeari gara, ze publiko da, Microsoftei oparitzen diona, zakizien bat, eundaka milioi, eta gure aurruzien datuak. Eta oraindik ere uzten duen arretoak sortzea, ba, adibidez txarkoa gabatean edo zakin nongo eskolan ere bai. Eta oraindik ere erabat androzentrikoa dena eta patriarkatuaren zerbitzura dagoen bitartean. Orduan, nik uste dut oraindik haunitza da gara ibiltzen. Bueno, mila esker, Nora. Hasiak galdera zuritzat orain. Zerbitzateke, ikastolarik edo ikastolaren elkarterik gabe Euskal Hezkuntza Nazionala, posible dute litzateke. Edo Euskal Autonomia Erkidegoan ikastolarik ez badago, zein ondorio duke horrek Euskal Herriko beste ikastolentzat. Bueno, ni hasteko eta nola hasien bezala ez, nola egin eskopatzeko lubaki baten edo bestean, ze hola gogietaz egiterakoan beti kokatzen gaituzte, zara kokatzen eta kokatzen gaituzte, batan da bestean, ez? Nik ikasen hori gazte izan eskola publikoan, ireki berriko eskola publikoan, han euskaldu dut ditzen, berekin batera gurasoak euskaldu dut ziren, gero da EAEko Unibertsitate Publikoan ikasi duen, ez den euskeraz, ez delako posible, bai, eta horrein, bueno, azpimeko behatzen dutak, hamen dut, Unibertsitate Privatu Kooperatibo baten, ez? Hau, irakasle euskaldun eta galdatzaileak formatzen, bai, baina ez dakit ere zaren, zer den publiko, zer den privatua. Privatuan nago euskaraz bizitzen, euskaraz da euskarria bat ikirakasten, eta publikoan behatu nien duten ere erderaz ikastera. Ez zaren horren sinplea, ez askoz konpresua hau behar bada. Nenuken, ez, hortik, guzti, horak ez egin du aliantzetaz, ez, publiko ikastolatzen hori abiatu aliantzaz, aliantzak, nik uste aliantzan bilantzeko ezin besteko dela
nolabait, bata dizen besteari aitortzea, ez, egindako lan guztia, izan, Euskal Hezkuntza Agintzak egin duten paper guztia, eta hori aintzat hartzea, ez, bestela, elkarte aitortzatik bigabe, imposibila egitea. Eta nik uste ere, askotan, ikastolei ez zaila egiten, gaur egun, merezi duten aitortza, eta askotan ere, tratatuak direla, Madrileko ez dakit zeik astitxe pribatu elitista utzan dira liberalak izango balira bezala eta nik uste hori ez dago, bueno, errealitatetik ezin dugu nago dago dela bai. Argitu behar dugu ere eta, bueno, nolak esan du ez, abertze eskola publikoa den Euskara Eskola Publikoa estado hori gabe, imposiblea delako ez, eskuntza Euskara Eskola Publiko hori egitea, bai, era berean nik uste dut ikastolak ez diela Euskara Eskola Nazionala. Bai, modu legalean daudelako autonomia erkidego baten zein bestean zein dira Euskal Herrian, eta modu legalean bertan egoteko lege batzuk bete bat dituztelako. Bai, nahi eta edo nahi gabe, bai, edo, porunka deskontra, baina bete bat dituzte. Bai, ez duke esango ikastolak direnik, ez amesten dugun proiektu hori. Proiektu hori iritsiko da, iristekotan, ez estado propioa daukagunean, eta gu gure burua, ez, modu buru jare batean, gobernatzeko aukera daukagunean. Bitartean, bueno, beste partzera batzuk eratu ditugu, baina osoan eskuntza sistema propiorik. Orduan, horrekin batean ikuste, publiko pribatu eztabaida, no, oso esplikatu du, eztabaida enposatu bat dela, ez da gure eztabaida, bai, gureak ikastolak ez zielako pribatu bat, eta publiko ez bitzen dugun bezala, hori da gona ez delako denetan euskal edo publiko bat, eztabaida enposatu bada, eta gainera, oso ondo dut momentu zen dara, eta mailuan eztabaida horretara, eta horren dikore, ez? Bari dubi ezin gaela askatu ez da bera horretatik. Dizen turtan, uste dut, ikastorek merezi dutela ez, etortzean, haintzen dari bezala egin duten lana, bai, egin duten lana, bai, barnean, bueno, eskuntza ere du, euskal dut bat bultzatzeko, baina betean ikusti izan direla, apuiu lana egin dutela eskola publikoarekin. Ez zin dela gulertu, eskola publikoaren euskal dutzea ikastorari gabe. Baina hori egotu bat zaino, gero lana egin dute bertako irakasle, familiek eta ikasleek publikan ere, baina akuilumen importante bat izan da eta intimedio bat izan da prozesu guzti horretan. Eta ez bakarik izkuntza edokuna, bezpe izkuntza, Euskal Kurrikulumaren sorkuntzan eta bultzatzean, hortik materialak sortzean, erri ikuspegia bultzatzean, bai proiektu pedagogiko propio bat sortzean, eta gero hori bestelako eskola saretara esabetzean, zabaltzean, egin dute ez. Hori nolait ikastola bakoitzak elkarteak ikuste horrez gain, ere aitortu bat zailan momentu honetan, dela eskuntza eremuan eta eskuntza sareetan erakunde internazionala daukan organismo bakarra, eta hori oso importantea da niretzako. Bai, ez dela bakarrik ikuspegi bat, ez eta praktika bat. Eta praktikan funtzionatzen du egitura nazional bezala eskuntzan. Bai, eta da bakarra egiten dituenak Euskal Herriko zazpi lurraldeak. Nik uste hori badela importantea, bai bere praktikan ere ikuspegi duelako, eta laguntzen duela, bai bertan adilkatzen diren familia, ikasle eta langile guztiak, erdi gisa egituratzen. Ba, berako estruktura bat, hori eusten duena, zan ikusten zinbesteko dela, bai. Baina egiten du hori, nabetez, elkartasuna oinarri, bai, hartu eta duan. Zer gari dira beharrezkoa porendik ere ikastolak, ez? Bueno, niretzako dut jostin dutelako Euskal Lurralde arteko elkartasuna, eta nahi zari bakarrik, ez, diruz laguntzeko leku bat eto bestelako ikastola bat, hori importantea, ikusten kartasuna hortik askotan eta gogo gala, bai, ez da bakari ikastolaren kartasun kutsa. Nik uste laguntzen digula erakundetzen nazionalean, bai, Euskal Herrian garritu estrukturak euki iragaur danik gure herria egituratzen joateko eta bat badugu sortua, eta laguntzen digu ere ez, harremanen mailan gure herria egituratzen ez, saretzen, harremana josten, gure artean ezagutzen, estabilizatzen, elkarrekin bizitzen, eta hori importantea da egituratu egotea. Eta ez bakarri da voluntarismoan oinarritzen den zerbait. Baina, igual horrekin batean emandeko nuke, igual ere kooperatiba batetik etorrika ere, ikastolen aurtela antolatzeko beste modu bat. Eta dela kooperatiba, ez oban ikuste antolaketan, kudeaketan, balioetan, gobernantzan, badutela parte hartzea albidetzen duen beste eredu bat, hori ere importantea da eskuntzen edo ustez. Badago gaina bat, eta da, ikastolak ez dira izan hori ikuten bakarrak. Baina, zergatik, ikastolek, bueno, biltzen dituzte ikastetxe bilo bat, baina hortik kanpo beste asko geratzen dira. Baina ikusten,
ezinbestean ikastolen elkartei eta ikastola bakoitzari badokiola sareak eta aliantza josten astea. Eta bere garaian izan baldin bazen akuilu eta abanguardia bat, aitzindari bat lan horretan, euri badokiola momentu honetan horre beste paper bat hartzea eta aliantza jo josteko bestelako dinamika batzuk esortzea. Eta zentrotan ere, hau, igual eskatu bazaire ikastolen elkarteari ez, euren proiektuaren indar berritzea, berregokitzea 2022 urtean daukagun egoerara, eta bueno, eskuntzan bizi dugun bidegurutunetan ere, eskaintza berriztu bat egitea eskuntza komunidadeari. Ba, mi esker, eta bueno, ikantzuretzat beste galdera bat, ezken hilabetetan, jazgu ikastortean bereziki, edabidetan anitz aipatu zen beste gai bat, MOLAK legea, beste lege bat ezari gara, MOLAK legea gogoratuko zarete, eta inako diputatu batek aurkeztu zuen legea zen anitz eredua eta Frantziako eskola publikoa zabaltzeko eta bat, mugitze ereduaren onartzeko, azkenean Frantziako konstituzio joan zen auzia eta bertan bera gelditu zen lege hura. Frantziaren jarrera ertxi horren ondorioz, edo zein dira Frantziako jarrera ertxi horren ondorio kaltegarriak, baina baita ere mesedegarriak, Ipar Euskal Herriko Euskal Hizkuntzaren zat. Bai, beraz, erran duzun bezala, jazko untaran MOLAK legea pasa zen Frantziako legebiltzarrean, lehen handikotz hizkuntza frantzia, frantsesa ez den beste hizkuntzari kuadro juridiko bat ematen zuen, irakaskuntzan eta ezagupen bat nonbait. Badakizu esen guraski, baina Europa mailan Frantzia da azken estatuetariko bat Europako hizkuntza dukituen sarta ez duena izenpetu oraindik. Eta beraz, ematen zuen irakaskuntza ere bereziki eta irakaskuntza publikoari begira bereziki, murgiltze ereduari ezagupen ofizial bat. Aipatu dizuet L'Etudiant aldizkariak Frantziako lehen izio izendatu gaituela, izendatu gaitu jazko uztailean atera diren basoko emaitzetan oinarriturik. Beraz, ironia puntua da, jazko uztailean Frantziar estatuko ikastetxe oberena frantsesez ikasten ez zuen ikastetxe bakarra izan dela, eta gainerat hezkuntza ministroak Jean-Michel Blanquerek dena egin duela azpiko jokoz lege hori antikonstituzionala egiteko. Beraz, espero dut joan den astezkenetik amets gehizto batzu egin dituela, astezken gauean, saritapen hori, saritapen horretan gutxienez Bernat Etxepare izena ikusi duelarik. Asieketan horak erran duten bezala uste dut garrantzitsua dela Ipar aldean ere bai, EAiko eta Nafarroako ez dut aski ezagutzen, beraz ez dut aipatuko, baina Ipar aldean sistema, eskola sistema ezberdinak ez kontra jartzea eta ez gira bata bestearen kontrari. Hori lehenik azpimarratu nahi dut. MOLAK lege horrek lehen aldikotz eskola publikoan euskara hutsean D-ereduan edo murgiltze-ereduan ikasteko baimentzen balima zuen, baziren diadanik Lauzpabost eskola publiko murgiltze-ereduan ari zirenak, baina esperimentazio gisa bakarrik. Eta uste dut, lege hori ikastolentzat begi hona zela. Begi hona zela, zergatik. Datu bat emanen dizuet, 15 eta 18 urte bitartean, Iparraldeko ikasleen ehuneko 7 euskaraz ikasten dute. Beraz, 15 eta 18 urte arteko gazteen artean, ehun ikasle hartuko ditugu eta 7 murgiltze ereduan, de ereduan, beraz, Bernat Etxepare lizeoan ikasten du. B ereduan, Iparraldean elebidun sistema deitzen dena, ez dena elebiduna, lizeo mailan elebidun sistema kontsideratzen edo bere burua orkesten duen ikastetxerik ez da
frantsesa eta euskararen arteko oren parekotasunik proposatzen duenik. Beraz, elebidun sistema edo B eredua litzatekena behar da hemen, ez da existitzen errealki iparaldean, nahiz eta hori saltzen duten. Beraz, hori guztia errateko, ba, gaur egun iparaldeko gazte batek, egun gazteren artean, ba, eguneko zazpia erran dugu bernatetxe paralizioan ari dela ikasten, beste eguneko iruzpan hauek euskara zerbait entzunen dute eskolan eta baita ere etxean ere bai, baina are, goren gorenik eguneko amabostek euskara erabiltzen du bere egunerotatasun. Az jadanik finkatzen du ze nolako egoera soziolinguistikoan bizi giren eta noski olako lengue batek ba, euskarari tokia emaiten balima dio edozein eskoletan, publikoa, pribatua, iparraldean pribatuak diren, ikastolaz gain diren pribatuak katolikoak dira, denak uste dut. Beraz, esparru bat emaiten alba zaio eta hizkuntzari ofizialtasun bat emaiten alba lima zaio frantses eskola publikoan, ba, uste dut berri hon bat dela denentzat eta euskararentzat lehenik, eta uste dut ikastolak sortu balima dira iparraldean ba, euskararen alde borrokatzeko zela. Aintzinetik aipatu dute, gu nonbait behartua gira, eskola pribatu gisa kontsideratzen gaituzte, elkarte kontratu bat dugu Frantziar Estatuarekin, eta lege horrek bazalantzan eman zuen garai batez, eta joan den udan, ba, gure zilegitasuna edo hasteko konstituzioaren aurkakoa ginenez edo ez, edo eta hola segitzen alko ginuenez. Beraz, lege hori antikonstituzionala egiteak, ba, kalteak zen diren, ba, argita garbi, uste dut, D-ereduan edo D-eredua ezpan, ez dakit D-eredua aipatzen aldean eskola publiko batean. Azkenean, gure ikasleek, gutxi gora bera zazpi ordu pasatzen dituzte ikasgela barnean, egunean zehar, baina aire hartzeak, kantina, autobusa, kanpoko jarduera desberdinak, eskolari lotuak izan daitezkenak ere bai, ba horiek guztiak maleruski eta momentuz hasteko iparaldean frantses hutsean egiten dira. Beraz, D-eredu hori ikusten dut euskararentzat eta ondorioz denentzat mesedegarri ba, garatzen albaginu hezkuntza eredu ezberdinetan. Nora gaitatzen zuena, beraz, nafartak batzuentzat, iparaldeko batzuentzat ere mingarria da, eskola, euskal eskola publikoa deitzeat, euskal horren gibelean, ba, zetzen emaiten dugun gibelea. Aipatu da, euskalduntzea dena, eta hasierek ere egin du, euskalduntzea zer da, da Europako markoan ze bat mailara iristen den 18 urteko gaztea, edo baditugu guk ere ikasle batzu zebat maila hori behar da lortzen dutenak, baina araba bera zailtasunan dituztenak mapa batean kokatzeko, beraz. Euskaldun horren nivelean ez da bakarrik hizkuntza baten jabetza, bada hori baino askoz gehiago, eta gero norak aipatzen zuena, hezkuntza eredua ez da bakarrik hezkuntza edo jakintza edo eredu akademiko batetan kokatzen. Aipatu dut, nik Bernat Etxeperren lizeoa zer egiten du, ez du bakarrik hizkuntzak egiten, baizik eta transmititzen ditugun edo saiatzen diren baloreak, aipatu duzu, feminismoa, aipatu duzu elkartasuna, aipatuak izan dira eredu sozial ezberdinak, kooperatibismoa, ezberdintasunaren ahera, ezberdintasun edo ezberdinarekin lan egitearena, ba hori guztiak ikusten dut guk lantzen dugula, gure eskolako orduetan, edo, markatu, klaseko orduetan eta klaseko orduetatik kanpo, eta uste dut horrek duela egiten Bernat Etxeparek lizeoa, ez dut beste, ez naiz beste ikastetxeta zari izanen, baina, eta nik uste dut hori da, jorden astazkeneko sailkapenak kondatzen ez duela. Jakin behar da, frantziak komunikabide hainitz urbildu zaizkigula joan den astezkenetik, eta iaia nire denbora erdia pasatzen dutara komunikazioa arduradun gisa, eta
Beti frantziatik, ba, frantziako telebista estatal nagusiak deika adizaizkigu, eta lehena etorri dena astezkenean, eta nahi zituzten gure ikasleak elgarrizketatu. Eta egan diat, bai bai, zoazte, nahi bai gauzu, etzegin gaute nahi bat dute, baina gauza bat ala ere ez dakite lehenak izendatu behituztela. Eta begiratu nahu eta nola ez dakitela. Eta ez guk ez dugu komunikatu horren inguruan, gurasoek ere ez dakite, ez dugu komunikazio ofizialik egin, guri ez dut eganen bostaso da, noski plazer egiten du, horako saitapen baten agertzen, baina egan dutan bezala, bakarrik emaitza akademiko batzuetan hori nahitatokago saitapen bat dela, eta uste dut bak guk ikastetxe bezala eta lizio bezala, ba hori baino askoz gehiago gira. Beraz, lege hori antikonstituzionala egiteak, ba, kalteak eragin ditu denentzat, euskararentzat, eta uste dut gure gurasoetan, gure erakasle langileetan, gure sehaskako komunitatean batzuek kezka hori bazutela, behar bada molak legearekin, ba, azkenean ba, ez dakit, deheredua denek proposatzen bali badute, ba, zerk eginen du, ba, gu alakoa garela. Baina ikustut, beldurik ez dugula izan behar, eta maleruski, ez dakit beste aldetan gertatzen den, baina ikastoletara urbiltzen diren guraso hainitzentzat, hainitzentzat ez dakit, edo batzuentzat behintzat, euskara ez da lehentasun bat. Baizik eta guk behar badak gehiagi saldu izan dugun hezkuntza eredua, baloreak, eta pixka bat euskara gordetu izan dugu behar badak gehiagi, eta azken hogei urteetan sehaskak bizi izan du garapen ikaragarria, lizeoko datuak bakarrik emaiteko orain dela bost urte 264 ikasle genituen, aurten 386, azkasik 400, eta hemendik bost urtera aurre ikusten ditugu iaia 680. Beraz, 10 urteetan emendaketa izanen da 100-200. Beraz, garapen hori etortzen da orain dela 15 urte sehaskak ezagutu duen garapen hortan, eta uste dut, ba, familia batzuek behar bada, ba, eleaniztasunaren izenean behar bada ikastola uteratzen zuten, eta uste dut, ba, gure proiektuaren zatele, ba, mesedegari izango litzatekera, behar bada buraso batzuek aukera ukan dezaten eskola publikoan, ba, eleaniztasuna lantzearena. Bez, lege horren eta antikonstituzional horren mesedea sehaskarentzat, ba, ez dakit baden, noski, ba, guk garratuko dugu gehiago, ikasle gero eta gehiago hartuko ditugu, sehaskar gero eta eragile, nahiz eta jadanik eragile garrantzitsua den iparraldean, baina gero eta garrantzia gehiago hartuko du. Baina euskararentzat, mesedeagia dena da lege esparru bat behar duela euskarak gaur egun iparraldean, edo zen hizkuntza frantzian, aipatu da kortxikera, aipatu da bretainera, oksitandarra, katalana, altsatzean ere badute gure hezkuntza sistema bereko bat, ez dut hauzkatuko zen eta bestela gezki hartuko dutean, baina ara, nik uste dut kalteak bakarrik ez ditula ekarri antikonstituzional egitea lege horrek gure garapena oztopatzen duelako. Aipatzen da gero publiko eta ikastola, oran, aipatu da, zer litzateke ikastola, EAEko ikastolako mugimendurik gabe, ba noski, aipatu da elkartasuna, aipatu da antolakuntza ezberdintasuna, nik uste dut hori nabarmenduko nuke behintzat iparraldean, guk proposatzen duguna da hezkuntza eredu ezberdin bat. Ba, noski, eta hortan da, behar bada ikastolen elkarteak ere badu aldatzekoa, aipatu da, menturaz euskal estatu propio bat ukanen dugularik lortuko dugula sortzen, ba, nik espero dut euskal estatu propiorik gabe lortuko dugula euskal eskola publiko bat sortzen berezko programekin, egutegi berdinarekin, zer hori badakizue, zuek oporretan zireztelari gu ez gira oporretan, eta alderantziz, oporretan gire zuek ez zizte oporretan. Beraz,
Nik espero dut euskal estatu propio bat izan gabe, beste hainbat esparrutan ba, militantziatik eta errigintzatik sortu duguna, ba, ezkuntzan ere gai izanen girela sortzeko. Noski, Iparraldean gaur egun, eta 1984-tik ikastolak Frantziar estatuarekin elkarte kontratu bat dugu, eta ondorioz 1984-tik irakasle guztiak frantses estatuak ditu ordaintzen. Ikusten dut euskaldunek beti ukan dugula imaginazioa eta gauzak sortzeko, eta hor ere atxeman beharko dugula, ez baitu txikin estetnik estatuen gandik opariak eginen dizkigutenik, eta beraz noizbait sortu beharko dugula. Aipatzen duen antolakuntza ezberdintasuna, frantziar hezkuntza sistema biziki-biziki hierarkitua da. Zinez, ikasleak maila batean dira, erakasleak beste maila batean dira, eskoletako langileak beste maila batean oraindik, edo ezagik bien bitarteko maila batean, gurasoek ez dute tokirik, bakuk uste dut, edo espero dut behintzat, Sehaskako komunitate osoak atxematen duela gure hezkuntza ereduan toki bat, eta toki berdina, eta ahots berdina, edo garrantzi berdina, ukaiten aldugula, izan lizeoko garbitzaile batek, lizeoko zuzendari batek, lizeoko ikasle batek, edo lizeoko guraso batek. Eta uste dut, horrek aldatzen duela initz perspektiba osoa bakotxari emaiten diogun tokiak. Behaz, lege bat baino gehiago, uste dut antolakuntza bat, eta uste dut horrek gehituela ere ezberdintzen, eta esperot, noizbait euskal eskola publiko bat sortuko dugularik, eredu horietatik sortuko dugula, eta ez estatu ezberdinek inposatzen dizkiguten sistema, edo hezkuntza sistema eredu horietatik. Bueno, egiteko tenore ere entzina doa oarkabean, estatean jarri zuet, nahezik duten doinu eta neugian. Bueno, ezken galdera bana badut, baina horrein guan, bai, edo kopla bana, edo sortzeko txiki bana, eta beharko dugulik idatuz, bestela, berat arte ben izan den gara, eta badakit aldera, aski potoloak, bestatu dugu dala. Asi erren galdera zuetzatea, sintetsi lan egiteko ala duzun. Horai, mahi gainean dagoela Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza araua, ze espero dezakegu horretatik nazio ikuspegitik begiratuta? Bale, a ber, koplatak ez dakit, sortziko txikien edar. Nik uste, espero gutxi egin asko den dezakegula. Bai, nik uste, EAN zabaldu den hau, zabaldu dugun hau, alabone bat dela, aukera bat dela, pausak egiteko aukera bat, eta gainera guk zabaldu dugula. Guk esan nahi dut, Euskal Hezkuntza Agintzan egon garen familia, eragile, hezkuntza komunidade, herritar ezberdinak. Azken fian ikusten, mahai gainean jarri diren eztabaida gaiak direla, hezkuntza mugimenduak azken urteetan bai, aldarrikatu dituen eztabaida gai horiek, eta antes usatuko, baina, bueno, bendela ja 16 urte, Soterezko Hezkuntza Akordioa osatu zenetik Euskal Herriko eskuntza eragile ezberdinen artean, orkanezera ja horretarako oinarri batzuk. Eta nik uste, hori, orain aukera izan dugula ez, puntu horiek eramateko eskuntza etun batena. Mugatua, bai, ea erako da bakarrik, ez da Euskal Herri osorako, eta gainera, nabardura asko ditu, baina eski ezberdinen arteko hitzarmeneko liokat, ez dela zure zurea, dela zurea, besteena, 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 orduan. Denuna balin bada, batenok utzu behar guztu eseratzen, ez orduan. Nik uste hori badela, zei garaipen bat, edo bintza bai, puntu importante bat, ez? Gero, zei ezta bai jarri dira gandian, nik uste hori dira importantak, ez? Batetik, servizu publikoa. Bai, Euskal Hezkuntza servizu publikoa. Ja ez dugu bakarrik hitz egiten titulartasunaz, pribatuaz edo publikoaz, bai, segita ikastetxe batek, nabarituen baldintzak, bai, publikoetan zorren barruan sartzen. Eta nik uste hori importante, ez? Zei servizu garradio horri hori ikastetxe bakoetzak, publikoetasun baten barruan sortzeko. Beste elementu importante bat, segregazioei aurre, eta pluralia dion, segregazioei aurre egiteko norren guztia zuzentzaileak. Zorire, importantia da. Gobernantzaren esparruan,
eskuntza proiektuaren esparruan, dezentralizazioa eta autonomia, bai hor, bueno, ez da bai da bai interesantea jarritu mei gainean. Eta nola ez, hizkuntzaren baitan ez, eta nik uste hori gainean eman dela azkeneko berreia izan dela euskarak, ze paper izango duen hizkuntza du horretan. Zirek horretan, horrein da ez, nola baliatzen dugun abagune hori. Zor egon da nola ez, minimoen gaineko itun bat, baina gero hori lege bilakatu behar da, eta gainean lege hori dekretuetan garatu behar da, guen bidea hasi besterik ez da egin, ez da hori dugu modan ikusten, ba, bueno, Euskara Hizkuntza Gintzan eta hortik herria egitean sinisten dugunok, eragiteko daukagun gaitasunen handa arabera. Eragiteko, aliantza josteko eta aliantzaetatik indarra erakusteko eta eztabaida baldintzatzeko. Bueno, nola behar gure esku dago, ez dago bakarrik parlamentuaren esku, ez eta guk egiten dugun lan horretan, ez da, nik uste, hizkuntzaren esparruan, zabaltzen duela aukera ez, zehaztu delako irtera profil bat, hori ez da bakarrik euskalduntasuna, baina bai markatzen du nora iritsi bat gini ikasleak 16 urterekin, eta gainera jartzen du ez horren baten erako, testu inguruetara egokitutako hizkuntza proiektuak egon bat dira. Bueno, basen durrokatzena, testu hizkuntza proiektu horiek, izan izaten baliabidea, benetan euskalduntzeko. Itz egiten du zerbitzu publikoaz, badako aukera bat ez, gainditzeko publiko-pribatu dikotomia antzu hau. Itz egiten du dezentralizazioaz eta autonomiaz, eta gainera hori ematen du ez, herrietako eskolako kontseiluetara. Ematen du aukera udaletatik hezkuntza proiektuetan eragiteko. Horrek zabaltzen digu aukera handi bat egituratzeko hezkuntza sistema bera udalgintzatik eta ikasitateetatik sareatik haratago. Alegia, ez dakit egon bat ditzen duen ere ez, UEMA den hori, zergatik ez, nabait ez, euskal eskola publiko bat defendatzen duten udalerrien eta ikasletxe sare nazionala bat izan daitekeen, eta horrek adibidetzen digu, ba, bueno, jostea beste sare batzuk ikastolen perdik haratago bestelako sareetako ikastetxeekin ere. Bai, horren ikuste, elementuak edo menua jarri dugu mahai gainean. Horrein da, guk hori nola baliatu. Niretzako horregoen elementu bat, ez dena garatu, eta egin behar gure indarra bai legean eta bai dekretuetan gauzatzeko, da kurrikuluma. Hori bihar izango duzu ez da bai da gai, baina ez da kurrikuluma, ez da euskal kurrikuluma ez egiten. Eta nik uste hori dela, elementu zentral bat, ikusteko zerrolako ezagutza eraikitzen dugun eta transmititzen dugun ikasitzetan, eta horren bidez, zerrolako ez, euskal duntasuna gorpuzten dugun. Eta hori izango da, seguramente, bueno, bataia berri bat, zabaltzen seguna abagun honetan. Mila eskide. Iban, bordein aipatzen hasizaren gai batetik, pixka bat, tiraka pixka. Nolako hezkuntza araua behar litzateke Euskal Herrian, nola sortu arau bat administrazioaren mugen gainetik, abiatu zara, pixka bat, garatu pixka bat? Bai, bajatu ostiantzurik galdera aurre ikusi dut pixka bat, eta hortzika hasi nahi dut ustot ez dakit gune bide propioa hausnartu, gauzatu, eta ez dut beste bide handirik ikusten nik. Behintzat Frantziak estatutik ez dut uste sekulan opari handirik egin diguten. Eskola, aipatu izan da, beste estatu batzuetan bezala seguraski, baina baliatu izan dela nortasunik ez zuen estatu baten nortasuna ere egitzeko. Horrein dela, egun urte lehen gerra mundialan kokatzen bali magira, ba, Frantziaren alde borrokatu direnen erdiak frantsesa mintzatzen ez zuen, egun urte, beraz gure bizitza osoan laburra da. Beraz, ba, nik uste dut, garaia iritsia dela, menpekotasun hortatik aldentzea, noski, menpekotasun hori eta guretzat iparraldean bereziki ekonomikoa da, eta ekonomiak hainitz egiten du, baina dena ez du egiten, beraz, ba, horrein danik, hasi, gure bide propio hori hausnartzen, aipatu dut egutegia, ziklo desberdinak, zikloak ere desberdinak dira, guk liceoan bigarrenetik terminalera, ba, hemen DBH-en lau eta batxilergoa hartuko luke kontutan, ebaluak eta sistema propio bat, guk frantxez basoa pasatzen dute eta behartuak dira gainerat frantxezez ekoiztera. Ezin dute euskaraz konposatu gure ikasleek azterketa egunean.
aitatu duzu kurikuluma, programak, eta horre uste dut, badela launa handi bat egiteko, Euskal Herriko ikastolen elkartean garaian izan zen, hausnarketa handi bat horren inguruan, baina behar bada urgun, aski urgunen joan etzena, beraz horre kurikulumak badu garrantzia handi bat. Eta gero, behar bada horrekin bukatzeko, nik uste dut ala ere kontutan hartuz eta beti burusoko batean atxikiz, ba, eskolak ezingo dituela ere utxune guziak bete. Eta ez dela eskolaren ardura eta egola ere utxune guziak betetzea dena, beraz. Eskola eta eskola inguruan eta komunitate oso bat elkarlanean eman beharko dugula, ba, ditugun muga horiek guziak pasatzeko. Eskolak bakarrik argi da dena ezingo dula egin. Bueno, eta azken galdera, Nora, zuretzat, aipatu duzu beste leku batzutan, gaur gero pixka, bueno, Euskal Errepublika bat behar genukela, gertatzen dena ez dugula, ezin garela, egunaren zain egon, eta jadanik hasi behar garela lanean, ez? Eta orduan, pixka zein erronka ikusten duzu, eta zein dira, epe motz batean, egingarriak direnak. Bai, bi minututen. Ni atzun den ezortzian, uniatien Euskal Kaskuntzaren sorrerako kongresuan, Luisela Izalde garran zuen, hezkuntza zela, gure herrian, gure herriko premietan behiena. Baina, hain hola zen, hain garrantzitsua zen hezkuntza gure herrian, hain zuzen ere horrexegatik ez genola esperatzerik, Ibanek aipatu duen hain zuzen ere, Madrildik edo Paristik etorriko zitzaigunik anolako paririk, ez euskal hezkuntza baten. Hain premiazkoa eta garrantzitsua baitzen gure herria dendako. Bale, hori errantzuen, gu ez ginen sortu gu, batzait eskolan ikastolan, gu ez ginen sortu gure ezeguneak potolotzeko. Gu sortu ginen herria euskalduntzeko. Euskalduntzeko ez dut egingo begirada esentzialista bat. Euskalduntzeko 21. mendean horrek erran nahi duen guziarekin, eta dira tartean, ba, Ibanek aipatu dituen balio guzioi ere bai ez, eta nik aipatu dituen lanak, justizia sozialarena, feminismoarena, komunitarismoarena, elkartasunarena, eta bar, eta bar, bai? Aniztasunarena, eta bar, eta bar. Zintzu horretan ere euskalduntzeko biztan dena hizkuntza eta kulturaren transmisioa, baina euskalduntzeko 21. mendean izan beharko luken euskalduntzearen idei berri horrekin eta galdera berri horiekin, ez? Erantzun berri horiekin ere bai. Beraz, jaso dezagun bi tradizioen ogerena, ikastolatetik eta esade publikotik, izugarrizko lan egin dela, pues, euskal hezkuntza egintza horretan, eta saletzea, eta buru jabetzara, bagoaz den hori patut, buru jabetzetatik. Direla, lehen epatu ditu lan guzi horiek, elikaduratik hasi eta hezkuntzaren eraino. Hortik, beraz, bai, nik agonitzetan nahi patut errepublikara, ezin dugula egun baten esperoan, eta ne, arrantzin ez dutanago, errepublika hori hezkuntzatik ere bultzatzen dela, baina hori da, euskal hezkuntza sistema propio izanen dugu errepublikaren egunen ez gaitezen jarrita egon horren esperoan, guazen gaurtik, saretzen amugaz baindi, sare ez baindi, eta ezin bertze pentsatu zuen, gure ezegunea potolotzean baizik eta herri hau bertzen hori gaite eramatean. Bueno, baina esker, iruei, saio zinez mamitxua, eskerrak jabatua gelitu den, zaitean dokumentu interesgarri bat gelitzen dela,